egunon. Pues arrendago, hemen barriro, beste urte baten egoteaz, urte askotan etorri naz. Eta beti kursoa azten danean, beti nago itxaroten, hau joan da, beste dakit noraino. Beti nago itxaroten maiatza, noizetuko da. Lorakaitik eta getxoliko dagoelako. Bueno, jardun aldi hauek, batez ere ikasteko aukera handia eta esperientziak partekatzeko aukera handia ematen dutelako. Bueno, gure ikastetxeak 800 ikasle inguru ditu eta bertan DBH, batxillerato eta lan hezkuntzako zikloak ditugu. Baina HTB batez ere DBH-en lantzen dugu, hizkuntzen trataera bateratua. 2002an hasi ginen, koordinatzen hizkuntzak eta lehen materialak sortzen, eta orduak pleistozenoko materialak ziren, bai, paperez, baina, bueno, proiektuak... Saltu jaku gero joan behar daun gauza. Bueno, gero rekuratuko dugu. Soinuarekin arazo batzuk euki ditugu eta orduen, baten faltan, bi ordenagailu dauka, guz bi gauza. Bueno, ikusiko dugu. Bueno, proiektuak sortzen eta barra, eta proiektuak, bueno, proiektu komunikatiboak, ahoz eta idatziz, errealitateari loturik, batez ere ikasleen interesarekin eta ikasleen eguneroko ardurekin ere bai lotura zaukatenak. 2005-tik aurrera Getxoko berritze egunearekin kontaktuan jarrita, bertan ekoizten ziren materialak erabiltzen hasi ginen, eta ordutik ona jarraitu dugu ia-ia eguneroko kontaktuan. Laguntza handia daukagu berritze egune honetatik, bai materialak sortzen eta planteatzeko, eta bai gela barruan lantzen ere bai. Eta hori ikasleentzat oso ona, guretzat ere bai, baina ikasleentzat oso ona izaten da. Eta 2009-tik aurrera, ja proiektuak Euskarri Digitalean sortzen ditugu, eta hor sartzen ditugu. Gainera, duela urte bi, bueno, urte bi, sare hizkuntza proiektuan sartu ginen, eta orduen hizkuntzen trataera integratua lotu dugu material sarean eta sarearen bidez sortu behar diren material berrien sorkuntzarekin. Orduen, pizka bat, ba bueno, alde biak landu izan ditugu. Egia esan, bueno, hemen dituzu apurtxuet azkenengoko, sortutako azkenengoko proiektuen argazkiak, antolatuta gaika, testu, motak, kontutan izan da, eta baita ere, maila. Bueno, laugarren maila falta da hortik, azpian egongo litzateke, baina, bueno, argazkiak ez dudan hartu. Orduan, egia esan, honekin batera ez da bakarrik proiektua sortzea, baizik eta irakasteko eta ikasteko erabiltzen diren dinamikak ere pizka bat danetarikoak erabiltzen ditugu, tertulia literarioak eta dialogikoak, bai irakurtzeko eta irakurketa gozatzeko, eta baita ere ikasteko eta testuak ulertzeko. Bi irakasle gelan, talde interaktiboak, elkarren arteko irakaskuntza, eta nola ez ebaluazioa, honek hartzen dugun ebaluazioa. Gure ustez ebaluazioa, tresna oso garrantzitsua da duen balio autorregulatzaileagatik eta autorregulatzaileagatik ere bai. Eta bueno, honen adibide, ebaluazio tresnak erakusteko, ekarri dugu ona guda 1994-en mundu gudari buruz egin genuen proiektu bat. Proiektu bateratua eta integrala. Lau hizkuntzak edo lau hizkuntzatako jarduerak eta produkzioak integratu genituen bertan, eta baita ere hainbat ikasgaietakoak, teknologia, fizika eta kimika, gizarte, bueno, gaia orokorra fiska gizartekoa da, baina integratu genituen beste batzuk ere, bai, biologia, geologia, plastika, eta bar. Eta, bueno, hori lantzeko, batez ere, ebaluatzeko tresnak erabiltzen ditu, bai, proiektua garatzeko, kontrol horri moduan, edo gidoi moduan, azteko, eta azkenean ekoizpenak baloratzeko ere.
Hasiera baten norma irudi bat planteatzen genien ikaslei, hor ikasleek ba linoiten bitartez edo gudari buruz edo gaiari buruz eurek zekitena jartzeko. Baita ere egin genituen beroketa saio batzuk inkesta batzuk erantzunez eta ja gaian sartzeko borradorea, hau gaztelaniazko borradorea zelan antolatu azaltzen duen kontrol horria izango litzateke. Euskeraz gidoi bat, euskerazko produzioak egiteko, gazteleraz reportaje bat egin behar zuten, gai desberdinei buruz, eta euskeraz bideoreportaje bat, abanguardia artistiko literarioak azalduz. Gero euskerazko bideoreportaje horrek irakaslearen asmoa zan, nire asmoa zan, erabiltzea bigarren batxilleratoan literatura universala irakasteko, Flipped Classroomaren dinamika erabilita. Gaur adibidez, onatorri baino lehenago, ba, surrealismoa azaldu behar izan dut, eta erabili dut horrelako bideo bat. Esan behar dudana da, ebaluatzeko tresna honek guztiak oso onak direla. Baina, importanteena da, proiektua bukatzea. Ekoizpena egitea. Bestela, ikasleek porrota bezala bizi dute. Egon gara lantzen eta lantzen eta azkenean ez dugu amaitu. Orduan, bukatzea oso importantea da. Ahalik eta hoberen bukatzea ere bai, baina bukatzea. Ikusi behar dute ekoizpena, bestela ematen dau ez dala ezertarako. Eta beste alde batetik, eurek ikus dezaten zer egiteko gai diren. Guk beti eskatu diegu guk dakiguna baino gehiago. Eta normalean guk dakiguna baino gehiago dakite eurek. Eta hobeto egiten dituzte. Nik egin ezin itzakeen gauzak egiten dituzte. Eta oraindik enaz gai honelakoak egiteko eta eurek bai. Orduan, ba, hor irakaslea da gidari bat, kontroladore bat. Ebaluazio horrien bitartez eta baita ere azken ebaluazioa eta euren arteko ebaluazioan laguntzaile bat. Hor daukazue elkarren arteko ebaluazioa jarraitzeko horri bat, edo euskerazko azken ekoizpena eta baita ere bitarteko ekoizpenak ebaluatzeko erabili gendun horri bat. Horri hau hiru ataletan dago, ahozkoa du alde batetik, baita ere idatzizkoaren ebaluazioa, eta baita ere ahozkoarena esan dut, eta baita ere irudiena. Orduan, garapenean erabili ziren atalak, desberdinak, euren artean iradokizunak egiten zituzten produzioak hobetzeko, eta gero, ja, azken emaitzean horri osoa, hiru atalak batzen zituena erabiltzen zen. Eta baita ere, rubrika edo autoebaluazinorako horri bat. Autoebaluazinoa gure ustez oso garrantzitsua da. Gero, autoebaluazinoa pasatuta gero, tertulia bat egiten genuen, eta ikasleek, bueno, euren artean komentatu alzuten eta irakasleari iradoki baita ere urrengo urterako material horrek zeukan balio garritasuna, edo baita ere, obakuntza egin zitezkeen. Gure ustez, bueno, irakasteak eta lan ona egiteak dakarren zoriona oso garrantzitsua da. Eta oso pozgarria izaten da, lan gehiago eta hobeto ikasteko gogoa ematen duelako batez ere. Bueno, hemen dituzue, bueno, egin genuen produzio baten zati bat, bideo bat.